Bai, mate du talde honek errege kopakin alako komplikazio batzuk izate ditula eta ezin izan genuen Asobal kopan lortzen ari gean final horietara iritsi, baina gero egia da 2020-2021 denboraldia oso ondo bukatu genula. Oso bukaera gogorra izan zen, Granollersekin burruka hortan hartarekin jokatu genuen partida hura, baina azkenean bigarren postu lortu genuen da oso oso kontentu denboraldia nola bukatu zanakin. Guretzako oso gogorra, tipat, kanpoko partiduta jute ginalako eta han afizioa zeon, askota, oza, beti kontran, eta gero etxeko partidutan ezin disfrutatu hartalekun bizitzean magia hortaz, eta pixkat zapore gazi gozua, emaitzak oso onak izan zialako, baina ezin izan genulako gure jendeakin elkarbanatu. Bai, guretzako oso garrantzitsua izan da batez ere Irungo jendia eta ingurutako jendia hartalegura bueltatzia, guri halako plus bat emate digu eta nik uste taldeak hori asko eskertze dula. Eta zuk esan bezala, Europara buelta, 2 urte eta gero, bueno, aurreko urten kanporak eta hura jokatu genuen eta etzan gauza gu nahi bezala atera eta urten multzo fase horretan sartu geha. Ez dira igual emaitza onenak izan, baino borrokan jarraitzen dugu lehenengo fase hori pasatzeko. Nik taldekide bezala gure taldeantzat onena, batez ere Europan multzo fase hori pasatzia, laugarren postu horri, oen dakan laugarren postu horri behintzat eustia, eta ligari begira eta gainuntzeko txapelketei begira aldan urrutiena iritsi, ligan ia bigarren postu hori berriz ere lortze deun eta gainuntzeko kopetan aurreko urtetan eman deun berdina emate deun.